Datozen 4 urteotan ondoan nahi dudan taldeak eskarmentua eta gaztetasuna uztartzen ditu. Udal kudeaketari buruzko esperientzia, konpromisoa eta zintzotasuna. Talde honetako kideak balio sendoetan onduta daude, euskaldunak dira, bilbokoak izateaz arro daude, Santutxukoak, Errekaldekoak, Deustukoak edo hainbeste auzo guztietakoak. Emakume eta gizon hauek dena emango dute. Beraien hoberena emango dute Bilboren alde eta Bilboko pertsonen alde, pertsona guztien alde. Bilbo baita gure hiria, gure bizia. Gure jardunari eusten dioten printzipioetan arabera gidatuko gara. Zorroztasuna kudeaketan, kontu garbiak eta zorrik gabe, gardentasunari buruzko zerrenda guztien buru, udal zerbitzuen kudeaketa bikainaren alde, administrazioa modernizatuz eta gazteagoa eginez, herritarren parte hartzea bultzatuz eta aliantza estrategikoak geure proiektu handiak garatzeko. Abiadura handiko trena, Abando Zorrotzako trenaren lurperatzea, hiri unibertsitarioa garatzeko eta baita ere nazioarteko ikuspuntua Bilbon garatzeko. EAJaren estiloan beti. Gure taldearen honen estilokoak dira. Zintzotasuna, konpromisoa, hurbiltasuna, zorroztasuna eta lana, eta hainbeste lana. Behar den lana dena emateko prest. Nos mueve Bilbao, bat eginik.